guztioi, Galizian gara, atzo bezalaxe, baina gaur Arusa itxasadarraren bestaldera etorri gara, eta hementxe gara Boiron, hain zuzen Cabo da Cruzeko kaian, eta esan beharrik ez dago, klub honek ibilbide luzea egin du, ongi ezaguna da, estropada eremua ere bai. Eta ea gaurko eguzki honekin, gauzak atzo baino pixka bat lasaixeago doazen, atzokoa aginion, benetan mugakoa izan baitzen hasieran, gero zerua urdinduta amaitu genuen, eta garaipen garbiak ere bai. Ea zer dioen Ibon, Gaztainazpi jaunak. Egunon, Ibon? Baita zure ere, Mikel. Bueno, gaur eguzkiarekin ekin diogu gure saioari eta bada zerbait atzokoa larritzeko modukoa izan zen une batzutan. Eguzkiarekin eta kanpoko balizak ederki ikusten direla. Nola ere, Mikel, gogoan izango duzu hemen tokatu izan duzaigu lainoarekin eta era bat itxita eta alde horretatik ez da arazorik izango eta eguzkia aipatu duzu, nik ilargi aipatuko dizut bargabean, ilargi bete-betea zegoelako eta horrek esan nahi du marea bizi-bizitan gaudela. Hau badakigu aizeleku badela, ez da erreza hemen kaleen arteko goraberei eta tankera hartzea, eta nik aipatuko nuke, batez ere urak buelta hartzen duenean, gaur korronteak indar handia izango duela, eta hemen ezusteko handiak ikusia gara, eta gertaliteke, zergatik ez, bandera, batez ere gizonezkoetan, azken txandan ez egotea, gertaliteke. Bueno, ez dut baztertzenek. Ikusiko dugu, gainera Hondarribia lehen txandan arituko da, eta bueno, horrek ere emango dio pizgarri bat, hasierako txandari. Lerro artean esan nahi nuena, ongirakurri duzu. Bueno, hor dago, Ibonen pronostikoa, bueno, nik esango dizuet gogoratzeko, joan zen urtean hemen Urdaibaik izandako zailtasunak, denboraldiko momenturik txarretariko bat, hemen izan zuten Bermeoko txapeldunek. Goazen orain Eritz Hernandez lankidea agurtzera, bera beti bezala protagonisten inguruan dugu eta. Aurrera Eritz, egunon! Egunon guztioi, atzokoa aginon estropada eremu berria zen teke ligarentzat, baina gaurko hemen Boiron ez tradizioa da dagoeneko muskuiluaren erreinu honetan Boiron arraun egitea. Ligei dagokionez atzoko egunak titular asko utzi zizkigun. Lehenengoa Zierbenaren bigarren bandera Urdaibairen aurretik. Gainera, Donostiarra ere Bou Bizkaiaren aurretik sartu zen eta beraz Galipuek 2 puntu murriztu zuten Bermeotarrekin duten aldea. Bestalde, Hondarribia 10. izan zen atzo, Mikel Orballanosek aldaketa asko sartu zituen traineru barruan, eta ez zuen eragin honik izan. Gaur lehen txandan arituko da Ama Guadalupekoa. Euskotren Ligari dagokionez, arraun lagunakek nagusitasunez jarraitzen du 7-7 eta gehiagoren bila etxaberen neskek. Entzun ditzagun arraunlari zein entrenatzaileak. Ikusi izan ondo gindua zela eta azkeneko remateo falta izan du zitzaigun, harrapatutakon bai azkenen beti urduritasun horiek eta etortze zaizkizu, baina bueno, saiatu ginen da gaur ordun gerra gehiago matea atzoko amorrua ateatzeko. Historiako bandera, lehen bandera horren bila sarizte buru belarri, hobetzen doa Tolosalde urtetik urtera, ez dakit horrekin ere nervioak eta urduritasunak gora joaten diren, aukera bertan dagoelako? Gogoa beti dago, orduan beti saiatuko eta jake lehenengoa dan disfrutatzea. Nik uste gure lana zertu genula atzo, 3. postua bai, baina estropadan zati batekin oso gusta gaude, beste batekin badakigu gauzak hobetzeko dazkaula, eta gaur saiatuko gauza horiek hobetzen, eta emaitza pixkat aldatzen. Hain pixkat emateula ize altxetzen edala etorri ganetikan, baina ikusiko dugu berez goraka emanda dago amaiketan, eta gaiziak ze joera hartzen. Ez etzan inungo estrategia egitea esan, aldaketak inberra daude. Bagenekin errendimendu pixkat igual jetxiko ginala, baina ez gendun uste horren besta jetxiko ginanik. Gaurko horrezko txanda bilatzen gendun alare, ezin izan dua, eta gaur saiatu behar dugu beste estropada hon bat iten, eta berriz baldin bada bintzat, lau lehenengo jetan sartzen, ez? Goiko trenerutako borroka hortan. Bagenekin, lehen esan dizuten bezala, saiatu ginen, alik eta estropadik txukunen egiten atzo baita, eta ezin izan duzan, eta goguakin berriz emaitza hon lortzeko. Txanen artean desberdintasun handiak baldin badaude, ez dakit ala espero dituzuen? Ez, horre ez ditugu behirateko, gure errendimendu behirateko jau, saiatuko gea, estropa hon bat iten. Garbiago ezin azaldu bere irizpidea Orbañanos jaunak, Ibon. Bai, esan du, errendimendua pixka bat gestea espero zuela,
baina hainbeste ez, aldaketak egin behar zirela, eta ni konforme nago, Entzun dut atzo estropada bukatuta, eta propio egindako estrategia bat ote zen gaur lehenbiziko txandan aritzeko, nik hori ez dut inolaz ere sinisten, entrenatzaile batentzat dagoen gauza txarrena, bere traineruak, atzo Hondarribia bezala, errendimendua, hainbeste geistea baita, hori beti izaten da kezka Iturri Mikel. Bueno, hemen Cabo da Cruzeko kaia, oso maila handikoa, indar handiko kaia da hau, eta arraun lagunak ere bai, indar handiz, zelkapenean 56 punturekin, 7 garaipen dena irabazita, bigarren Orio, 53rekin, gero Tolosaldea eta Donostiarra azken tokitan Hondarribia, Ibaika, Cabo eta Tiran. Txanda honetan, lehen txandan Hondarribia beste maila batean dago, erdibidean, goikoak eta atzean dituen beste hirurak urrutitxo ditu, eta larri egoeran ja bai Ibaika eta Cabo saiesteko playoffa, eta Tiran zailkapenaren zuloan ibon. Bai, eta gainera Tiranek lehenbiziko postua behin bakarrik utzi du atzean. Gaur lehenbiziko kaletik doa, eta kalen inguruan aipatuko nuke, hemen famarik txarrena duena laugarrena dela, eta gaurko giroarekin eta lehenbizikoa nahi zutela gehienek, baina egi esan Mikel, hemen tankera hartzea ez da erreza. Nik uste dut beraiek ere, Kaboko jendeari eta galdetu, eta beraien erantzunetan eta ez dela garbi sumatzen, bai, hemen kale arteko kontuak eta nola doazen. Bueno, aipagarria, haizearen igoera. Espero bagenuen, pronostikoak 15 kilometro orduko eta 25 kilometroko ufadak. Eta goiti bera betetzen ari da, eta litekeena da, oraindikan goruntz egitea ibon. Bai, bueno, itxasoak, Mariak buelta hartu dut duela 20 gutxitan izan da, 40 minutu edo horrela, eta nik uste dut behar bada pixka bat gora egin dezakela, baina egon kortu egingo dela. Bueno, emakumeak lanari ekiteko pronto, eta lehen kaletik Tiran, bigarrenetik Ibaika, hirugarrenetik Cabo, laugarrenetik Hondarribia, esan berri dugu, hauen artean Hondarribia beste maila batean dagoela, txandak ongi kontrolatzen dituela, eta ikusi egin beharko da halako batean, orezko txandako baten bat gainditzeko moduan den, gertatu da, eta gerta daiteke berriro, zalantza hondirik gabe. Eta bestetik, Tiran, oso egoera larrian da, zelkapeneko zuloan, orain arteko 7 estropadetan 9 puntu bakarri bildu ditu, eta burruka bizia playoffa saiesteko Ibaika eta Caboren artean ibon. Hori da puntu bat baino ez dago, Ibaika eta Caboren artean, eta, Cabok nola baitere, iruditzen zait gaur aukera baduela. Ibaikak, itxasoan, irudipena daukat, Mikel, bere rendimendua hobea izaten dela urbareetan, eta gaurko giroa, eta gaurko eguraldiaren ezaugarriak, Ibaikarentzako mesedegarriak izan daitezkela iruditzen zait, Kuadrilla indartsua da, badakigu Mediterraneo aldetik etorritako lau arraunlari horiek eta bar, nola kostatzen zaien, itxasoan eta aritzea, eta gaur alde horretatik, haizea bai, korrontea bai, baina ondoko itxas horiek, eta hemen badakigu itxasadarreraren barnean gaude, eta ondoko itxas horiek ez da ona sartzen. Eta atzo behar bada haizea iragarpenetik behera ibili baldin bazen, momentuz behintzat, Mikel, haizea iragarritakoa baino geixiago, Zuritasunak eta katxopak eta dagoeneko azaldu diran, kanpoko alderdi hartan. Estropada eremu hau hobeto ezagutzen dugu, atzokoarekin konparatuta, aginokoarekin konparatuta, baina argi dago, marinelekin eta hitz egiten dugunean, garbi dago oso zabalak direla, itxasadarrak, eta oso aldakorrak. Emanaldi baten zehar, egon daitezke 2 edo 3 kontesto ezberdin, Ibon. Zalantzari gabe, hemen bat, haizea bera aldatu egiten da. Atzo ikusi genuen, aginoan bertan, haizea indarrez baino norabidez pixka bat aldatu zenean, zer eragin izan zuen. Batetik haizea, bestetik korrontea. Ez ezaguna handi hori, zer esan dugu. Eta aste honetan, Mikel, batekin eta bestearekin hitz egiten eta bar, hemengo itxasadarra handi hauetan, uraren salinidadea, gatzaren portzentaia aldatu ere egiten da, eta horrek marean eta korrontetan ikeragarrizko eragina omen dauka. Bueno, hastear da gaurko lehenengo txanda,
Egia zan harrigarria da, lehen kaletik ikusten dugu tiran, estatxari tiraka eta zezango dugu, ia ontzierdi bat aurrera gozegoen. Konparatuz adibidez, bigarren kaletik doan Ibaikarekin. Orain, elementuak guztiz gurutzatuta. Haizea alde, korrontea kontra. Eta biak indar handiaren. Txuria goian, semaforoa, bai, berdea. Batzutan zentimetroi begira ibiltzen gara. Gaur sortzi, zesta hon. Abante. Leia honetan, hasierako txampatik Ibaika eta Hondarribia gogor, eta Kabo eta Tiran atzeko leia horretan, ea nola moldatzen dire. Eta hementxe, Tiran beti bezala, aldaketa desiente eginda. Batez ere, Mikel, lekuak eta bar, ez? estriborreko bandan pentsa. Atzoko estribor osoa hartuta, inor ez dago bere lekua. Batetik sartu direnak eta bestetik entrenatzaileak serio diok mugitu dituenak. Baborrean bai, baborrean aldaketa bakarra, atzoko aurrekalaria Mari Alvarez, 5. tosta baborrera pasada. Hemen duzu egoikaldetik hartutako irudia, eta momentuz, segundu pare bateko tartean ditugu denak, eta jadanik Hondarribia estropadaren burua hartuta. Eta Kabo iruditu zaite, desente galduta zetorrela. Hemen Ibaika, Izabalek prestatutako eskifaia. Hiru aldaketa, Mikel, Baborrean bi, Leiria Rogeria eta Netelitxe sartu dira, eta estriborrean Nerea Deobarro. Eta Baborranketik gaur, atzo 3. tostan, aritu zen arraunlaria. Anea iestaran gaur. Kabo, askotxo galduta, Bai, etxeko arraunek arte izanik, eta asko dute jokoan gainera. Momentuz laguntziak bere kaleari eusten. Hondarribiak bi aldaketa, Mikel. Hiru barkatu. Baborrean Nere Amunarriz eta Mari Olaskoaga, eta estriborrean hori bezala, Naia Marion Graziet de Lava. Sartu. Kabo da Cruz orain, pantailetan duzue etxekoen eskifaia. Ez dago mugimendu berezirik, talde hauxe du eta hauekin ari da lanean. Cojo el de reserva. Se avisa. Hondarribia, Mikel, 4. kale horretatik. Ateratzeko eta zuen fama honik, baina egiari zor, hemen eta sailkapenari ikusi besterik ez dago, laguntzi hauetan, onena, zein den, eta dagoeneko begira, Ibaikari segundo bat, Ibaika usten, Ibaika eusten eta Tiran eta Kabo atzean. Zuloa eginda, eta holako eguraldia izetsuarekin eta segunduak hor pilatzeko arrisku hori badago. Handia. Ibaikarentzat albiste ona. Esan dugu ateratzerako, niri iruditzen zait gaurko baldintza hauek onak izan daitezkeela Ibaikarentzat. Eta batez ere etortzeko behar bada. Hondarribiak eta Ibaikak aurre hartu dute hasiera honetan. 27 haizeak, Mikel. Haizea espero genuen, haize handia ere bai, baina iruditzen zait aurreratu egin dela, ekarri aldia. Tiran eta Kabo bi traineruko atzerapenarekin. Eta haize ufadak iragarrita genuen mugan. Eta gero oso haize berezia da hau, hemen Galiziarrek nordez deitzen dutena. Eta sarri-sarri, klasiko bada, hemengo estropadere muetan. Haize hau, esango nuke, orain alde dute ontziek, lehenbiziko luzio honetan, baina zuzen ez dela sartzen, behar bada
lehenbizikotik laugarrenera bezala, eta etortzeko niri iruditzen zait, ontzi asko lehenbiziko kalera etortzen direla, batez ere bukaeran, Mikel, hemen espigoi honek, barra honek ematen duen, babesa aprobetxatzeko. Ze honek, bigarren eta laugarren luzeetan, zere esana izango du, eta nabarmenki eragina. Eta zaitasuna handia ekarriko du gaur arraunlarien zatibon. Bai, zalantzarik gabe, beste ziaboan. Hortxe dira. Ondarribiak, arazori gabe. Bai. Bost, 0-8 Ondarribirentzat. Ibaikarentzat 4 gehiago, 5 eta 12. Kabo eta Tiran. Eta 10 segunduko galera, orobilduta, Kabo eta Tiranentzat. 5 eta 18koa. Kabo horren ziaboga, gustatu zait. Ea horrein Miren Garmendiak zer erabakitzen duen. Bueno, lan erditan, errenta oso ona, Ondarribiak lortutakoa, eta Ibaikarentzat ere ikusi egin beharko da. Orain bapatean, maniobra ostean, Kabo eta Tiran hurbildu egin dira, eta errentaren zati bat behintzat galdu egin du Ibaikak. Ziabogan asmatuak izango dira, bi galiziarrak. 3-4 segundora jarri dira, eta baldintza hauetan hori ez da askotxo. Tiran lehen kaletik ari da, Kabo 3. Ea ba. Ondarribia, Garmendia makur egin da. Ondarribia kontrolpean du. Ez du ezer galdu bigarren luze honetan, 5 segundoko errentarekin egin du maniobra, 4 pasatxo, eta 5eko errentarekin jarraitzen dute Iker Cortesen emakumeek. Katamarana pitimat atzeratuta dago, horretik ez, behar bada. Lerroa botatzen badugu ematen du Ondarribiak ez duela horrelako errenta, baina GPS-a markatzen diguna oso garbia da. 5 segundo, eta gero Ibaika eta Galiziaren artean 4 segundo. Hemen Ondarribiaren maniobra. Zera gozpen, ez ziaboga emateko. Aize handia dabil hor. Bai. Aize handia dabilen ez. Hala ere, 30 ez dira pasa ufadak, orantxe bertan 29koa. Eta begira zekeinuak egiten, bai, esango dizut, hor bertiz. Bukatzeko, ongi bukatzeko eta ateratzeko, bai. Eta bestea, hor nigo bertiz ikusi dugu, beso egin, keinu egiten nire ustez, orain, aizearen kontra, arrauna garbi ateratzeko. Hor arrauna erdila usten baldima da bukaeran, inkateko garbiri gabe, hortxe geratzen da eta, enbarazu eginez. Bueno, segundo bat gehiago, Ondarribiak Ibaikari, eta Ibaikak balitzatik irten eta izan du hor gora beratxo bat, baina ematen du asentatu direla, Ibon? Bai. Orain, ia zenbat atera dio, segundo bat, 2 minutu, ia 3 minutuan, Ondarribiak Ibaikari. Gaur Ibaikarentzat garrantzitsua litzateke Kaboren aurretik bukatzea, puntu bakarreko errentarekin daude, errenteriarrak, eta beste puntutxo bat hor sartzea ederra. Eta gero bestetik Tiran, ez da joan zen urteko Tiran apalura, hobekuntza bat badute, naiz eta zelkapeneko zuloan izan, azpimarratu behar da klub honek pausu bat eman duela, Ibon. Bai. Pasaden astean lortu zuen, Kabo atzean ustea, eta gaur ere aukera hori izan dezake, izango du, eta atzo esate baterako Tiranek aurpegi tristea erakutsi badezigun, gaur bestea, gaur txamponaren beste alde ari da erakusten. Orain harrituta geratu naiz, harrituta edo, begira, Ondarribia laugarren kaleari usten dio. Bai. Eta une batean... Eta alderantziz, 3. kaleko jabea, begira noruz datorren, ez? Urbiltzen ari da alik eta gehien kai aldera. Baina oso esanguratsua iruditzen zait. Lehenbiziko kaletik, aurtengo Tiran honek Ondarribiari 2 segundo jandizkiola. Hori ez dugu aurten sekula ikusi. Eta Kabo iadanik atzean utzi du. Bai. Alegia etortzeko kale hona izan daiteke. Lehen 2 kaletatik hemen horrelako baldintzetan lan hobeagoa egiten dela ia beti. Eta momentuz txanda hau ikusten ari gara, eta nabarmena da Tiran lehen kaletik bueltako luzean atzetik aurrera datorrela.
Lehen ere badu, Joan Matxarra laugarren kale horrek, esate batera, egira, Mikel, Hondarribiak tiran iziabogan bederatzi, orain bederatzi. Horrekin nik uste dut dena esana dago. Dena esana dago. Eta Ibaika eta Tiranen artean 3 segundu daude, eta metrozko falta dira oraindik, Eta ia laureu. Tiran Ibaikari sartzen. Hori ba. Zuma falta dute, 350 metro. Tiran oso azkar dator, Eta orain titin bat agian estriborrera orain, baina ez askorik. Eta orain ez dakit azkeneko metro hauetan, azkeneko iruditan ikusten dugun. Ontzi honek, babes gehiago begira horrek ikusten dugu, harri urtzia. Nik orain saiatuko nintzateke, eta bat estriborrera etortzen. Estropa da ona, demoraliko honena egiten ari da Tiran. Tiran eta Ibaika orain leian kabo ematen du gaur, zaleen aurrean jardun arren, demoraldiko estropadarik apalena egiten ari direla Cabo da Cruzeko emakumeak. Zenbat ari zaigun erakusten, tanda hau. Eta eusten dio, Hondarribik ematen zuen baietz etorriko zela lehoraldera, ez, azkenean zuzen jarraitzen ari dira hor. 7 segundu Ibaikari, eta uste dut zelkapenean ez dela beste goraberarik izango. Ibaika Tiranen erasoari eutsi nahian ari da, gaurko bigarren postuaren bila, eta azken metrotan sartuta 1 metro falta dira, eta bai, eutxiko dio. Aurretik Hondarribia. Hondarribia azken txampan, hasi eta buka bere kaletik. Arraun atera eta Garmendia. Hor da, Ama Guadalupekoa, bai Hondarribia, 11 eta 29. Bigarren Ibaika. Bai Ibaika, bai Tiran, eta etxekoak azken postuan, bai Cabo da Cruz. Ongi Tiran, Oso txukun, 11 eta 29. Hondarribiaren denbora, 11 eta 26. Ibaikak markatu duena, 3. Tiran 11 eta 28. 4. Cabo da Cruz, 11 eta 52. Iragarkiak eta berehala jarraian Arraun Lagunak lehen kaletik Tolosaldea, 2. 3. Donostiarra eta 4. Orillo. Boiroko estropada eremuan, Rian Xeira banderaren 5. edizioa dugu jokoan, Euskotren Ligari dagokion 8. jardunaldia. Egunon berriro Euskal Telebistaren entzule zareten guztioi, gaurko honetan Boiron gara, Cabo da Cruzeko kaian, eta gaur lehen txandako garailea Hondarribia, emakumeen Rian Xeira banderaren bila, lehen txandan, 11 eta 29 berdentzat, Ibaikak 7 segundo gehiago, 9 Tiran, eta etxekoak, Cabokoak azkenak 13 segundoko atzerapenarekin. Aurrera, Eritz Hernandez. Kaixo, gurekin baitugu Ama Guadalupekoko ordezkaria, Frantzis González Etxabarri. Frantzis, zorionak, lehen bizi. Mila esker. Ez dakit nola ikusi dituzun eskak, haize ugari dago gaurko estropadere muan, baina badirudi, lehengo txanda hau aixe menderatzen duela normalean behintzat Hondarribiak. Bueno, aixe ez, gure helburua hori da, txanda hau irabaztea, eta momentuz txanda hau irabazten ari gera, eta 5. postu hori sendotzen ere. Kanpotik nola ikusi duzu? Kalen arteko diferentzia ikusi dugu Tiranek buelta ederke egin duela lehen kale horretik, baina ez dakite hori nabarmentzeko zerbait bezala ikusten duzun? Ez dakit, hasiera batean babesa pixka bat badauka aizearekin, baina ez dakit gehiegi duen. Normalean estropada ere mua nahiko berdintxua da kale guztientzako, haizea ezagunetan nondi jotzen duen. Orduan ez dakit gero ikusiko dugu, ez beste txanatan zer gertatzen den, baina bai, egia da agian, Tiran normalean azkeneko iristen dela eta gaur estropada txukuna egin duela. Frantzis, gizonezkoen inguruan ere galdetu behar dizut, aspaldian ez du Hondarribia lehen
lehen txanda horretan ikusten, gaur horrela izango da, atzo aldaketa asko, ez dakit nola topatu dituzu mutilak, gogotxu, urduri nola topatu dituzu? Bueno, animoso, nik uste dut gaur beste estropada ezberdin badela, eta, bueno, motibaturik aterako direla, eta badakite gauzak ondoin eskero aurreko postuetan egoteko aukera izango dutela. Txanden artean mutiletan ere aldaketarik espero dituzu bandera lehia horretan sartzeko? Bueno, nik espero dut mantentzea, gutxinez mantentzea, ez deno gutxinez berdintasun eremuean jokatzea, eta, bueno, onenak irabaztezela. Eskerrik asko, Frantziz. Bale, zoei. Horietxe, Frantziz González Etxabarriren hitzak, Hondarriako delegatuak bai neskazei mutilen inguruko analizia egiten beti fin eta bikain. Ederki, emakumeak berehala izango ditugu lanean, lehen kaletik Arraulagunak, bigarrenetik Tolosaldea, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Orio, gogoratu orain artean Arraulagunak jokatutako 7 estropadak irabazi dituela, bat abestearen atzetik, eta oso errenta handia duela, pentsa ezazue 56 puntu, eta bigarren den Oriok 43. Jarraian Tolosaldea 42rekin, hor bai burruka, bigarren posturako, eta laugarren Donostiarra 38rekin. Eta emakumeak orezko txandari begira jartzen diren bitartean, atzo Pedreñako estropadaren ostean, Eteligako San Juanek izandako goraberaren berri eman nahi dizuegu, eta salatu egin nahi dugu, izan ere, han bildutako zale, ez dakit zale ziren, edo bertako talde batek, oso jarrera kaskarra, eta botila jaurtitzen, eta izugarrizkoak esaten, eta oso kirol legeri gabe jardun omen ziren, eta klubak hori jasatea araño joan da, etzaigu bidezkoa iruditzen, eta, zuei gertakizun honen berri ematea beharrezkoa iruditu zaigu. Atzo, astillero izan zenan garaile, bigarren Zarautz, hirugarren San Juan, eta gero laugarren Zumaia, orain astillero da, Eteligako liderra, 8 jardunaldi jokatu eta gero 59 punturekin, Zumaia 58, eta gero Zarautz hirugarren 57rekin Kaikuren aurretik. Eta gogoratu beraz, Astillero eta Zumaia nolabait playoffari begira txartelaren jabe ez, baina renta hondiaren jabe badirela une honetan, eta tamalgarria benetan gertakizun hori. Eta kontu bat gehitu nahi dut, Mikel, ez da lehenbiziko aldia, han, Pedreñan. Ez du izango urtea joan eta urtea etorri, baina askotan hor badira, lau oso harin esan da hartaburu, edo 6 edo 8, bai, eta urterokoa edo ez da lehenbiziko aldia, eta hor neurriak hartu behar direla alegia. Bestetik, bigarren mailako liga kontuan hartuta, Galizian 8 jardunaldi dira, guztira, ez dira bandera asko, eta 3 jokatuta, txapela da lidertzan, eta bigarren Cesantes eta Amegrobe, aurten elkarrekin ari dira, eta traineru hori dugu, 19 punturekin zelkapenean. Hirugarrena Rianxo da, hain zuzen atzo, estropada antolatu zuen arraun elkartea, eta Cabo B, Cabo da Cruzen bigarren ontzia, Galiziako ligan bigarren mailan, laugarrena da, 11 punturekin. Hemen ematen du txapela eta Cesantes Amegrobe izan daitezkela, playofferako ontziak, eta ikusiko dugu playoff horretan gogoratu Eusko Tren Ligako 7. azken aurrekoa arituko dela, eta momentuz Cabo da Cruz dela postu horretan duguna. Arraulagunak buruz zer esango dugu, Etxabe entanatzailea, bere seriotasunari eutsiz, eta konfiantza gehiegirik nahi ez duelarik, ari da, bere neskei nolabait bide zuzenetik eraman nahian, eta orain artean dotoreari dira, 7 estropada eta 7 garaipen, ea gaur gertatzen den, Arraulagunak lehen kaletik arituko da, Tolosaldea bigarrenetik, kanpo kaldetik, Donostiarra hirugarrenetik eta laugarrenetik Orio. Eta hasiera batean, lehenbiziko txandan ikusi dena ikusita, Arraulagunak kale hona tokatu zaio, Etxaberekin egon naiz, Mikel. Eta denbora pixka batean gainera, eta esan dit, martxa hartuta dagoela, eta orain lanik handiena tentsioari ustea dela, eta ez dela beti erreza izaten. Egoera ere hau ez da inoiz ez du ikusi, ontzi bat, dena irabazten, bai, eta bere nolabaite
burua uste edo lana hortzen duela. Tentsioari eustea. Erabateko konfiantza duela, baina argibili behar. Bai, pentsa daiteke oso ulergarria da Juan Mari Etxaberen kezka hori. Gainera aurten lehenengo aldiz txapelketa jokatuta ditugu. Uztailean hor izaten dira, lurraldeko txapelketa, gero bakoitzak bere autonomia mailan, aurten Espainiko txapelketa, dana jokatu da ekainean, ligan ere 100ko abantaila hartu dute, oso bizkor, eta jakina ematen dutena irabazia dagoela, eta kontxa bakarri falta dela, ez? Oraindik urrutik geratzen da, Zarauzkoa ere oraindik falta dira, lau aste eta bar, eta orain, une honetan tentsioari eutsi behar. Gaur, beteko da, Euskotren ligari dagokionez erdia, 8. estropada, 16 dira guztira, eta bai, errenta handia da, baina adibidez, naiz eta liga irabazi, taldearentzat eta Donostiako bandera handiari begira, keskagarri izango litzateke adibidez, iristea, Euskotren ligako azken jardunalditara, 2. edo 3. postuan estropada pare bat amaituta, ez, Ibon? Bai, komeni, konfiantzari begira eta ratxa honi eustea zalantzari gabe. Estropaderemuaren errekorrera ipatuko dugu, gaurko txanda nagusia hasi aurretik, Donostiara joan zen urtean lortutakoa da, 10 eta 24, 10 minutu eta 24 segundo, eta aurrez, Galiziako ontzien artean, jokatuak dira 3 edizio, Rianxeira banderarenak hemen, eta 4 luze eta 3 ziabogetara, eta 3 Cabo da Cruz izan da garaile. Gaur ordea, azkena izan da, bere txanda. Tolosaldearen estatxo hori motzago dago. Bai. Gaur, aurreko irtean ere, hoxe gertatu da. Horrela eman behar aldute? Lehen eman dute. Gaur ez dago baldintzarik, estatxari heldu gabe, irterarik emateko, Eta besteek zia ez dute egingo. Aginduta ere. Aizea gainera, bai. Ari da orain. Ari da arraun lagunak. Epaile ari da agintzen. Bai. Arrauni atzera jotzeko. Ari dira, nahiko zintzo ari dira. Poliki, bai, zintzo ari dira, bai. Aurre ez da askotan ikusten. Horrentxe ba. Mutilen artean baino zintzoago. Dena zan behar da egon. Hau epai. Horrentxe, bai. Aurrera! Irten bide ona. Hori gehiago horekatzerik ez zegoen. Ea ba, lehen kaldetik dena irabazten ari den arraun lagunak. Ikus dezagun. Bigarrenetik Tolosaldea. Aurretik. Ea Donostiarrak ze erantzuna ematen duen gaur, izan ere entrenatzaileak aldaketa asko egin ditu, berehala aurkezpenaren garaian errepasatuko dugu hori. Momentuz, minutu erdiko lanean, ez dago inor branka aurretik sartuta. Eta izearen alde, ritmo oso altuarekin joango dira, Hemen Etxaberen taldea. Aldaketa bat egin da, Mikel, beti egiten duena. Ez duka ero, naikari asko estribur espaldatik, laugarren tosta baborrera kartzen du, Ania Perez sartuta, brankaldean, Maria de Frutos, lehorrerako. Aurretik jarri dira hauek, Segundutxo bat eta Orio, kanpo kaldetik, laugarren kaletik, 2 segundoko atzerapenarekin. Eta orain, kanporantz, lau ontziek gehienek bere kaleari utziko dute, zalantzari gabe. Aizea batutan aldakorra izaten dela azpimarratzen da, gaur oso egonkor. Galizian nordez deitzen duten hori, eta putz egiten indarrez. Bai, bataz beste izen mapa, 25 kilometro orduko aizearekin. 3 aldaketa gaur, Tolosaldean, hori baino gehiago behar bada Erostarbek. Malen Eskitxabel beti bezala hor espaldara, Maian lehen ugalderentzat aukera, eta bestea Patroia. Atzean, Maialen amondarain. Arraun lagunakek segundutxo bat Donostiarrari. Eta ikusten duzue, Orio kanpo kaldetik gehiago sufritzen. Tolosaldea bigarren kaletik orain 2-3 segundu hoien arteko mugan. Eta hemen iraultza, esango dugu, berriz Rufo Urtiz bereak.
uste dut, Mikel, tosta honetan nagonetik horrelakorik ez dudala ikusi. Alegia, larun batetik igandera, arraunlari bakarra, bezperan arraun egin zuen tostan. Aizea zaez, 5. tostan. Aldaketak egin ditu, baina batez ere, denak ez ditu egipatuko, arraunlariak, estropalariak, mugitu ditu tostaz, Rufo Ortiz bere. Eta banda aldaketa ere bai, Zumetaren kasuan adibidez. Hori da, baborranketik, estriburrerat, tostak trukatuta Naroa Garamenditan, Ediaz, Angela Castro eta Olatz López, ala itzolarte aurrekalari lanetara irabateko aldaketak. Hemen Patxi Frantzesen kuadrilla, Galdoz kontrankean, eta bestetik Arruti eta Etxenikeren arteko aldaketa, ez? Brankaldetik hankeko lanetara ekarri du. Hane Arruti, pasaden urtean hortxaritu zen, eta bestetik Miguel aldaketa, arraunak aldatu ditu. Patxi Frantzese, Kastrotik ekarritako arraun jokoarekin ari da gaur. Eta momentuz, atzo ez bezala asko galtzen, Bai, kaleak behar bada izango du bere zeregina, baina aldameneko kaletik ari da Donostiarra, eta 3 segundu bizkorrago doa, eta arraun lagunakek bere lehen kale horretatik zulo polita badu, oraindik ia 4 metro ikusten duzuenez, lan erditara iritsita ziaboga egiteko. Joaneko luzean dagoeneko zulo hau iriki badu, iruditzen zait, barrurantz, eta kale horretatik, gaur tarte handia zabaldezakeela arraun lagunak. Bestuago eta sufrimendu handiagoa izango da 3. eta 4. kaletik arituko direnentzat. Hogeita 18 paladan arraun lagunak. Hor 2. lekurako dago, ikeragarrizko lehia, Tolosaldea eta Orioren artean puntu bat, sailkapenean. Eta bestetik, zutik jarri eta begiratzen hainitzen, Sale Mordoska bildu da, estropada bertati bertara ikusteko, atzo Aginon ere, arraun giro polita zegoen. Hona jende asko tortzen da, urtero. Bai. Dagoeneko, balizarako enfilazio bila, patroi denak. Hortxe dira, azken metrotan, 5 segundu lehen luzean errenta handia berriz ere arraun lagunakek. Nahiko estu badoa nire ustez, arraun lagunak, Bai. Begira, Tolosaldea zabal, nahiko estu, iruditzen zait. Maniobra. Pasa, bai. Begira, maniobran ez du asmatu. Ez da pasatzea bakarrik, gero abiadura galdu. Bai. Irteeran GPS-ak asko murriztuko da, begira. Donostiarrak askoz ere hobeto hartu du, ziaboga. Orain Tolosa. Datuak hau dira, arraun lagunak 4,57, Donostiarrak 5,05, Tolosaldeak 5,06 eta Oriok ere 5,06. Erne, Hondarribiak aurreko txandan, garaile izan denak 5,08koa markatu baitu lan erditan. Eta errenta ziabogan Donostiarrari 7, orain 5, Erne. Oso ziri, oso estu sartu da, Andrea Astudillo, eta gero koste egin zaio, trenirua giratzea. Eta iruditzen zait, hauek orain, haize honen kontra lan oso ona egin dezaketela. Segundutxo bat gehiago, 6 segundo orain, arraunek Donostiarrari, gogoratu, 2023an, Donostiarra nagusitu zela, eta estropada eremuko marka ere jarri zuela, 10 eta 24koa. Gaur errekor horrek ez du arriskurik, Ibon. Donostiarra 3. kale horretatik eta entenatzaileak agindutako aldaketa horiekin eta beste itxura bat ematen ari da. Momentuz oso ongi. Eta hauek berriz airian. 34 paladan. Gaur, Mikel, haizearen alde edo haizearen kontra luzea egiterako gaian erritmoari dagokionez behar bada 3 paladako aldea egon daiteke. Kanporantz arraun 28 palada eskasean joan da, orain 34 paladan. Hemen maniobra. Eta heldu dio, belartietak ongi heldu dio, baina ez nahiko atrabestuta sartu. Donostiarrak maniobra egokiagoa egin du, arraun lagunak baino, hala ere, berriz diferentzia gora doa. 9 segundo, eta 2. posturako biziri dago lehia,
Donostiarra eta Tolosaren artean, Orio pitin bat urrutixiago, 15 segunduko galerarekin. Esan gabe doa, ziabogetan, Mikel, aurrekalariaren lana beti da garrantzitsua, baina zenbait egunetan, haren hankasartzea gehiago ordain daiteke, esate baterakoan, kanpoko ziaboan, aizi honekin. Ongi ustez badio, noizko buelta eman. Begira nora datozen denak, lehenbizikora. Erne, Hondarribia, konparaketan Orio baino, 2 segundo bizkorrago. Hondarribia behin-behineko zelkapenen orain, laugarrena izango litzateke. Hor 3 segundoan punto garrantzitsu asko daude. Asko. Zelkapeneko bigarren lehenengo aldiz 10 segundo Arraun Lagunakek txandako aurkari den Donostiarrari, Tolosaldea 12. Begira, nola doan ontzi hori. Orekatuta, erabat orekatuta, atzeak eta aurreak. Ongi bukatuz da Arrauna ongi pasaz. Dena irabazten ari direla, ez da kasualitate irudi hori ikusita. Ontzia oso ondo nivelatuta eta Arraunean, eta gero beti esaten dugu kuadrilla almen handikoa dela, ez? Bai. Almen handikoa. Manejatu egiten dute, dominatu egiten dute, menpean hartzen dute erraminta. Orain esate baterako, haizearen kontra eta korrontearen alde. Eskotan aipatzen dira patioak, gaur asko behar dira. Ze ongi landuta, arrunketa. Bestea, goiko planotik ikusi dugu, ia azabururik, uberarik ez dutela markatzen Arraunek. Hori da untzia azkar doan seinale. Arraunak noiz ateratzen du azaburu handia eta zuri-zuria. Irteeran, balizatik irteeran, edo treneru bat mantxo doanean. 12 segundora diferentzia eta Erne Tolosaldea bigarren postuaren bila doa eta Donostiarra harrapatu nahian, eta bestetik orain Oriok Hondarribia gainditu egin du eta 4 segundu bizkorrago doa. Uberan sartuta, Tolosaldea, Arraun Lagunaken uberan sartu da. Etorri egin dira, lehorraldera, erabat, eta hortikan, konparaketan Oriok errekuperatutako segundu horiek. Hauek ikusi dute denek lehenbiziko luzean, lehenbiziko txanda markatu zer gertatu den. Arrastu dilo, makur egin da. Bai, 300 metro falta dira, beste bandera badute bideratuta, 8. izango da, eta jokatutako 2 banderak irabatzita, posi bueltatuko dira etxera. Argi Tolosaldea, lehenbiziko aldiz, Donostiarraren aurretik garri eta. Bueno, orain dikan, parean, burrukan, Donostiarrak eutxi nahi dio. GPS-ak hori jartzen diguta, nik Donostiarraren branka ikusten dut aurreratu xiago, segundu batean dago, lehia hori zabalik da, eta bestetik Oriok ez du arazorik izango gaurko zelkapen nagusian 4. postuari eusteko, Hondarribia baino 7 bizkorrago datorrelako. Orain Orio begira, Donostiarraren uberan sartu da, ongi, erabaki ona, nire ustez. Hemen da Arraun Lagunak, bigarren posturako burruka handia, Donostiarra eusten, Tolosaldeari tosta pare bat bai. Zeinen luzea egiten den azken txampa hau, aizearen kontra. Hemen dator Arraun Lagunak. 11 minututik gora, lana bukatzerako. Bai, 11-0 bat. Bigarren Donostiarra izango da. Tolosa gogor azken txampan. Tolosaldea, bigarren Donostiarra. Tolosaldea jarraian. Eta orain txedator Orio. Bai Orio, 11-0 bat Arraun Lagunak entzat, Donostiarrak 11 eta 14, Tolosaldeak 11 eta 15, 50, euneneko, hortxe. Bueno, Orio laugarren 11 eta 20, datu zehatzak jarraian, Hondarribia gero 11 eta 29, 5. Jarraian, Ibaika, Tiran eta Cabo da Cruz. Bueno, 80 segundotan da orain diferentzia, Donostiarra eta Tolosaldearen artean, ez da handia da diferentzia hori. Hori zuzenduta ere, ez dago. 11-0-0, 82, Arraun Lagunaken denbora hoxe da. 11-0-0 eta 82,
garaipena, garbia, Arraun Lagunakek lorturikoa. Aurrera eritz! Bai, gurekin baitugu Antia Piñeiro Tirauneko arraunlaria. Antia, me imagino que súper contentas. ¿Cómo se siente una después de quedar por delante de Cabo en su propia casa? La verdad es que muy contentas. Al final, hoy queríamos como dar un paso adelante, porque al final ayer nos marchamos con muy mala sensación de la regata y hoy al final buscábamos eso, salir, como digo siempre, salir un día nuevo, otra oportunidad. Y así salimos, nos vimos con todos los barcos más o menos ahí, un segundito adelante, un segundito atrás y peleamos hasta el final. Hemos visto que el segundo largo de vuelta lo habéis hecho muy bien. No sé si esa primera calle de donde habéis salido os ha beneficiado en algo en esa vuelta, porque hemos visto cómo recortabais, primero cómo pasabais a Cabo y luego cómo recortabais a Ibaica también. La verdad no lo tengo muy claro porque, no controlo muy bien las calles en este campo. Sí que nos dijeron que iba a haber un cambio de corriente que a lo mejor nos ponía a beneficiar en la zona más, llegando más a tierra por el tema de estar más abrigadas del viento, pero no lo tengo muy claro porque, como digo, yo pocas veces remera aquí. Antía, respecto a la temporada, no está siendo una temporada muy fácil para Tirán, estáis ahí últimas, pero bueno, por lo menos seguiréis luchando. Sin ninguna duda, yo lo digo siempre, este equipo es muy peleón, muy luchador, que no nos da, no lo sé. Cada día es una regata, cada día es una oportunidad, queremos pelear, queremos dar nuestro nivel cada día y eso es lo más importante. Si hoy no sale, mañana es otra oportunidad y así hasta final de temporada. Bueno, pues ahora disfrutar, parabéns. Sí, muchas gracias. Horiexek, Antia Piñeiroren hitzak Tiraneko arraunlaria pozik gaur, bere Galiziara urkarien etxean aurretik geratuta. Guk gora bera txiki bat izan dugu, eta hemen berriz ikusita Arraun Lagunaken azken txampa, amaiera hori. Liga erdia behintzat buruan egin dute eta nola gainera. 8 estropada jokatu eta denak irabazi Ibon. 16 puntuko aldea badute, Tolosaldea eta Oriorekiko, biak hortxe daude, Mikel, berdinduta, eta enuke aipatu gabe utzi nahi, gaur Donostiarrak egin duen estropada, bigarren postua, eta nire juzkurako inondik ere onena etzen kale batetik. Badirudi gaur Rufo Urtizberak egindako aldaketa horiek, gaur behintzat, batetik emaitza bigarren bukatu dutelako, eta errendimendu ere maila hobetu duela gaur Donostiarrak. Eta bekaldeko lehiari dagokionez, Tiranek 11 puntu ditu eta Kabok 18, bien artean 7 puntu daude, Tiran zelkapenaren zuloan da, kostatuko zaio buelta ematea, eta bestetik oso arrantza ona gaur Ibaikarena, Ibaikak Kabori 3 puntu, 8 estropada falta direnean, egoera zuzentzen edo ari da Mendizabalen taldea, Ibon. Bai, horrein nola baitere ematen dio, Mikel, datornari begira, margen bat, orain liga erdia falta da, badakigu, Ibaikari itxasoan gehiago kostatzen zaiela, horreina gainaziko gara batera eta bestera, esate baterako itxasoan, getxon eta lekeiton izango dira, urrengo astean, baina hor altxor egia esan ona Ibaikak Kaborekiko duena. Estropada eremuaren ikuspegia, kaiarena ere bai, eta berehala joango zaizkigu sarien bila protagonistak. Natalia Tubio, patroien zelkapenean lidertzan genuen, gaurko puntuaketaren berri oraindik ez digute eman, baina pentsatu nahi dut horrez dela aldaketa handirik izango, hala eta guztiz ere oraindik urrutitxo dira, eta bestalde Arraun Lagunakekoak hurbilago ikusten ditugu, eta hortxe dira zain agintariak haien ontzian. Euskotren ligari dagokionez, esan behar dugu, Arraun Lagunakek badituela bi garaipen, 2021 eta 2023an, eta aurtengoa hortxe dutela baita ere, 3. izango da, okerra hondirik espada urrengo 8 jardunalditan, atzean Zumaia utziko dute, bi garaipen lortu zituen Zumaiak 2012 eta 2013an, atzean esan edu bakarrik, orain parean dira, bi garaipenekin, eta Orio harrapatuko dute,
horiok 2019 eta 22 irabazita 3 dituelako palmaresean. Eta goi-goian, San Juan, 5 urte harrigarri horiek, 2014tik 2018ra, 5 garraipen jarraian eta liga honetako palmaresean oraindik jarraituko dute, hor goi-goian San Juan darrek. Kabo hurbiltzen ari da eta eutsi egingo dio Euskal Irrati Telebistak eskainitako elastikoari, hau da, patroirik onenaren sariaren bila ari dira denak, eta Natalia Tubiok du momentuz Kabo da Cruzeko patroiak errenta. Ez da hala ere, irifarre haundiegirik izango ontzi horretan, gaur zaleen aurrean hartu duten belarrondokoa, nahiko haundia izan baita. Hori da, batetik emaitza bere gordinean aztertuta, azken lekuan, hori ez da inoiz atsegina, eta bestetik, Mikel, Tiranek irabazi egin dilako. Tiranek badakigu behar bada gabe kale hobea zuela, baina irabazi egin dio eta ondo gainera, Bueno, gaur ere 8 puntu eman dizkiote Tubi hori, Irene del Riori 7, Garmendiari 6. Eta zailkapen nagusian, Natalia Tubiok 52 ditu, Garmendiak baino 10 gehiago. 3. Etxaniz da 40rekin eta Nerea Perez jarraian 13rekin. Tatatua, Mikel, gaur 2. txandako laguntziak, zailkapenean aurrena 2., 3. da 4. egin duten ontzietako patroiak, zailkapenean azken lekura. Hortxe utziko dut. Hortxe, elastikoa pinita, dotore eta irrifartxu. Herrian beste poxa ez, herrian saria jasotzeak, naiz eta estropada gustagarri azten izan, ona berarentzat. Natalia Tubio. Babes lentzat ere bai. Babes afina dute, Mikel, Rien xeita. Oso urtetan eta urtetan. Fina lehiala. Zenbakietan eta. Gehalza da, berez, enpresa, hemengo kontserba arloan. Indartsuena behar bada. Bai. Eta dirudienez, enpresaren sortzailea, Legezarreko enpresa gizon hauetakoa, nolabait oso kirolzalea, arraunzalea batipat, baina gogoan dut, herrira hurbiltzen ari nintzela, txirrendularitza talde baten auto deigarria ikusi nuen, da tak, han ere gehalza jartzen zuen. Ez urrean xeira jartzen, baina gehalza bai. Eta zanun, ara, hauek ere eraman dute, zatitxo bat. Horrelakoak ere behar ditu, Zarrana bakarrik kirolak. Bai, orokorrean bai. Hemen gaurko zelkapena Natalia Tubiok 8, Del Riok 7, Garmendiak 6, eta gero Retegi 5ekin, eta Ibonek esan bezala orezko txandakoak atzetik. Hemen azken luzearen kronometraia ere erabiltzen da, irizpide bezala, ziaboga eta gero hori, eta jakina, txanda batetik bestera gora beratxoa aldeko dago, hori hortxe agertzen da. Parregarrikeria osoa. Eta zelkapen nagusian, esan bezala, 52. Tubiok, Garmendiak 52. Eta orantxe, Arraun Lagunakeko kirolarien txanda. Errekorra zenbatean esan duzu, Mikel? Errekorra zen 10 eta 24koa joan zen urtean Donostiarra lortutakoa. Gaurko aizearekin 11 minutu, 11 borobilak, denbora ere oso baleko ari dutzen zaitu. Andrea Astudillo, lideraren elastikoarekin, hasi dira kantari neskak, orain bai, lanak amaitu eta gero pozik, eta bandera bere ala jasoko dute. Denera ipatu dugu, gaur aldaketa bat bakarra egin da. Juan Mari Etxabek uste dute sorpresarik eta ez ustekorik, ez duela nahi. Margarita Hermo Andereak, hain zuzen Gehalza babesle den enpresako horrezkari bezala izango da bandera emango diona, eta bien bitartean begira, arraunlariak festa handia egiten ari dira, gozatzen. Festa mugagabea, hauena, hauten guderakoa. Sufrikari hori gabekoa.
gaur ere arraunean, asko gustatu zaite, arraun lagunak. Eta baita atzoko buka ere, atzoko minutu terdia 2 minutua oso nahi dituzte. Hor da, banderarekin Andrea Astudillo. Galiziako xuntako kirol arduraduna ere, Lete jauna hementxe da. Hau ere bilbide luzeko politikaria eta teka liga martxan jarri zenean bere bultzada eman zuena. Posik izango da, garapena ikusita. Bandera Alejandra Riosin mandio, Galiziarrari. Baina, arraunak goian dituztela ikusten ditugun, eta irudi horrekin emango dugu amaitutzat gure emanaldiaren lehen zatia, emakumeen ligari eskenitakoa. Rian Xeira bandera, arraun lagunakek irabazi du, Cabo da Cruzeko kaian. Arousa itxasadarrean. Gora arraunak, eta zorionak arraun lagunak. Iragarkiak Jaun Andreok eta berehala Euskolabe ligari dagokion 8. jardunaldia jokoan, Boiroko 34. bandera irabaztea izango da 12 traineruen helburua.